Kaixo, Paixo, Kaixo, zer modu? oso ondo, hemen Donostian, Donostiko jaialdira kuku bat egitera hurbildu naiz eta bide batez, zurekin aspaldiko partez nukan deialdia eta azkenean. Paixo, Durango ezagutu ginen, Durangoko azokak. Durangoko azokak, zuri jolaren semea pelikula aurkeztera etorri ginen eta ezagutu ginen, bai. Bilboko azaga, okerrezu badago. Bilbokoa, ez, bai. Eta nolaten aizen zinen zinema munduan. Bueno, zinema munduan, duela gutxi heldu nintzen, lehenago urteak eta urteak eman ditut antzerkian. 25 urte nituenetik eta ordutik urte asko pasatu dira, asko eta asko. Eta bai, antzerkian hamarkadak eta eman ditut eta antzesten, idazten, zuzentzen eta gero zinera salto egitea nahiko gauza naturala izan zen, ia konturatu gabeko kontu bat. Abentura batean saltu ginen, gidoi bat idazteko abenturan saltu ginen Aitor Mazo eta biok. Eta, bueno, proiektua aurrera egin zuen eta horrela iaia atean jo gabe ateak zabaldu zintzezkigun. Antzerkia esate betegako esango zenidake obraren bai orain txeberretak burugatzen zaizun edo. Nik egindakoen artean, asko bat ezkit, hasita Pleistozenoan egin genuen Gaztibiltzaren karabinak mitikoa, edo Aitor Mazorekin egin nuen Torito Bravo, edo Mikel Martineztekin egin ditudan beste, Euskarazekien manifestua, Largo Aizetara, Ez Dokiru, Pankreas, eta orain nola beti azkeneko semea dan Kutxunena eta Maiteena, oraindik erditzear dagoen horagarria dakat buruan, ez ipitizimuz oraindik ezkenetu gabe dago. Ikusteko dugu. Espero dut. Badagazen dut ezagutu zinturenik telebistan. Ez dakit. Goenkalen. Goenkalen? Ja, bueno, nik Goenkalen urte bete egon nintzen, baina ja alde batetik pena pixka bat eman zidan, ze ordurako oso aktore gutxi geunden Euskal Herrian Goenkaletik pasatu gabeak. Eta, bueno, bazako nolako hori nintzen klub selekto bat, oso gutxi ginenako, eta, bueno, lehitu zidaten bizpailu aldiz lehenago, baina zin nuen, eta gero egin nuen, baina, bueno, hori, bai, nik uste telebistan egin dudan, Arturo bezala telebistan egin dudan azkeneko gauza izan dela. Eta lehenago asko egiten nuen aktore bezala, gero urteetan eta urteetan gidoi gile bezala egon naiz telebistan. Eta hala ere duela igual 10 urte telebistatik kanpo edo 10 urte baino gehiago, uste dut 12 urte izango dira telebistatik agertzen ez. Telebista saio batentzako gidoien bat egin duzu edo? Bai, telebistako saio askoren, hasita Bita baten egin duen, Jauna Jaben, Ertzainak, telesaila bai, telesaila espakan teleseria, Bideo Klikoskien bai, Maite, gehiago ziren baina ez dako batzen. Eta bai, hor hasi nintzen pixka trebatzen gidoiak idazten. Ze filmo politan mesedez igelak, zergatik igelak? Zergatik izena? Edo zergatik bururatu zitzaidan historia hori kontatzea? Bueno, historia hori kontatzea bururatu zitzaidan,
nik lehenengo irudian zen olagarro bat garaje batean, bere tokia estan toki batean dagoen pertsona bat, ez? Eta nola moldatuko zen. Ez egin nahi nuen alde batetik komedia eta beste alde batetik olako ikutu sozial eta ikutu fondo bat ematea, ez? Eta orduan horregatik pentsatu nuen zagertatuko zen enpresari, eskupulorik gabeko enpresari bat behartu eta alako desauziatuen kolektibo batean bukatzen badu, ez? Batuak ara eramaten badu, ez? Iesean doan enpresari bat, ez? Orduan hori kokatu nahi nuen, nahaztea, printzipioz nahaztu ezinak diren bi mundu eta bi izakera eta bi jarrera, eta berzer gertatzen da. Beti ere, kasu honetan, komedia eta endredua bilatu nahian jakin. Nola agotu zuen jendeak ideia hori? Egia esan, 3 pelikula egin dut eta segurazki nik uste dut landuena eta borobilena azkeneko hau dala, baina baita ere bitxiena, eta zentzu atzko estetikoki ere, eta generoaren aldetik ere, pixka bat genero klasikoen mugak apurtzen ditu, ez? Ez da komedia musikal bat, baina badu komediatik asko eta musikatik asko, ez da drama sozial bat, baina badauka hortatik ere asko. Orduan nik uste dute jendeak askorentzat harridura sortu zuen, eta batzuk harridura hori ontzat hartu zuten, eta beste batzuk ez hain ontzat, ez. Denetariko erantzunak egon ziren. Zeinu jolearen semea zugeazken luzen betaia eta ze kontatzen eta ez du. Hori oso diferentea da, horretan ni ez naiz zuzendaria, Fernando Bernuek zezuten zuen, eta gainera historioa ez da nirea, historioa Bernardo Txagarena da, eta nik egin dudana izan da novelari luzemetraiaren forma eman, ez da gutxi. Segurazki niretzako utxetik gidoi bat idaztea, baina nekez zagoa eta lan gehiago eskatzen du Zeinu jolearen semea bezalako obra bat gidoi bihurtzea. Lan itzela da, alde batetik beste lengoaia batean idatzita dagoelako eta beste medio batean ikusia izateko sortua delako, eta nik uste dute, novela bat zinera erabaten duzunean, askoren ikuspuntu negatiboa hori badakazu de serie zeren, novela maite duten jente asko dago, eta, pixka bat traiziotzat jo daiteket ez dio estetikotzat beste modu batean ikustea, ez. Eta gainera, novelaren lenguaiarekin idatzita dagoen zerbait zinearen lenguaira pasatzea, ez da gauza erreza, eta modu drastiko edo radikal batean bihurtu nahi baduzu zinema, segurazki jatorrizkoa traizionatu behar duzu neurri batean, ez? Ni, halako konponbide batean mugitu nahi nuen, ez nuen traizionatu nahi inolaz ere Atxagaren ideia eta Atxagaren espiritua eta hori islatzea nahi nuen pelikulan, ez? Horrek zer suposatzen du, askorentzat behar da zinearen lenguaietik urruntzen dela, ez da zinea askorentzat zinea irudi hutsa da, eta hitza sekundarioa da, ez kasu honetan, pelikulan hitza etzen sekundarioa. Eta, segurazki batzuk horrei txakia bilatu didaten zentruetan, baina bestalde, benetan nik oso erantzun beroak jaso ditut, eta guk jaso ditugu pelikula horretatik.
zehaztuko zenuke pelikula batean ura zuzentzen ari zaren bitartean. Ez egin izburutik pasatu. Betik topatzen ditut nik baino behar diren aktoreak, orduan ez dakar behar hori. Pelikula guztietan egin izan dute papertxoren bat, baina iaia bultzatuta jendea, venga, egin zazu cameo txiki hau eta bar, ez dakat, alde batetik ez dakat aktore izateko prurito berezirik, bueno, hori berez etorriz dan kontu bat da, eta gainera nik uste dut zineman ni aktore teatroko aktorea naiz nik uste dut eta neurri gehiago ematen dut antzerkian zineman, baina uste dut. Pelikula batzuk egin ditut, pelikula batzuetan antzestu dut, batez ere bitan nahiko papel handiarekin eta, bueno, itxura oso, baina lehenago esan dizut, beti topatzen ditut ni baino aktore hobeak, nire pelikuletan parte hartzea. Bueno, bakartxo, mila esker etortzea gaitu. Bueno, zuri. Bilaliko niako musu handi bat gure ikusleen. Oso ba? Jende. Bueno, Agur! agur, ondo izan.